Zuhaitzak landatzen zituen gizona. Jean Gionoc idatzia, Mikel Vilchesek itzulia, denon artean argitaletxeak argitaratua eta Inigo Aranbarrik irakurria. Gizaki bat benetan berezia dela esateko, beharrezkoa da haren jokabideari luzaroan erreparatzeko zoriona izatea. Denbora horretan, berekoikeria zantzurik aurkitzen ez badiogu eta parerik gabeko eskuzabaltasuna nabarmentzen bazaio, seguru bagaude ez dela ibili inolako sariren bila eta gainera munduan aztarna ikusgarriak utzi baditu, orduan bai, zalantzari gabe esan daiteke gizaki aparta dugula aurrean. Badira 40 bat urte, ibilaldi luze bat egin nuela turistei arrotz zaizkien paraje garai batzuetatik. Alpeak Proventzan sartzen diren antzinako lurraldean barna. Ona eskualde horren mugak. Hego-ekialdetik eta hegoaldetik Dugans ibaiaren erdiko tartea. Sisterondik Miraboraino. Iparraldetik Drom ibaiaren goiko tartea. Iturburutik Die herriraino. Mendebaldetik Benazkeko konderriko ordokiak eta Mont Ventoux mendiaren inguruak. Alp de Haute-Provence departamentuaren iparralde osoa hartzen du eskualdeak. Drom ibaiaren hegoaldea eta Bakluzeko bazter txiki bat. Bideari ekinionean lur mortua eta beti berdina baizik ez zegoenan. 1200 eta 1300 metro bitarteko garaieran. Eta izpiliku basa bete landarerik etzen sortzen. Eskualdearen luzezabal handia 3 egunez ibili ondoren, erabat ondatuan nengoen. Herri ustu baten eskeletoaren ondoan kanpatu nuen. Ura bezperan ahitu zitzaidan, eta beharrezkoa nuen. Erortzea zeuden etxeaiek ikusita, listor kabi baten modura pilatuak, han iturri edo putzu bat egongo zela bururatu zitzaidan. Eta iturria bazegoen, jakina, baina agortua. Teiaturik gabeko bospasei etxeak, haizeak eta euriak janak, eta kanpandorre eroriko elizatxoa bizirik dauden herrietako etxeak eta elizak bezala zeuden antolatuak. Baina bizi arrastorik etzen inon ageri. Ekaineko egun eguzkitzu ederra zen. Babesi gabeko zabaldi garai batean ordea, haizeak izugarri bortitz jotzen zuen, eta etxe hondakinen artetik igarotzean, marruma ikaragarriak eragiten zituen, janaldian xaxatu duten piztiak antzo. Kanpamendua bildu behar izan nuen. Handik atera eta 5 ordura uri gabe jarraitzen nuen, eta aurkitzeko itxaropena ere agortzen ari zitzaidan. Inguru osoan idortasun berbera, landare zurkara berberak. Irudi ilun bat agertu zitzaidan urrutian, zutik. Zuhaitz bakarti baten enborra zirudien, baina badaezpada hurbildu nintzaion. Artzain bazen, ondoan 30 bat ardi zituen, lur kiskalgarrian etzanak. Bere kantinploratik edaten eman zidan, eta gerosiago bordara eraman ninduen, goi lautadaren gainalde batean. Ura, zoragarria, putzu natural sakon batetik ateratzen zuen, goian jarritako tornu trauskil bati esker. Gizona hitz gutxikoa zen, gizaki bakartiak alakoa baitira, baina bere buruaz seguru zegoela nabaritu nuen. Eta hori ezoikoa zen lurralde huts hartan. Bizileku gisa hartutako bordak etxola baten partez, benetako harrizko etxe bat zirudien. Agerian zegoen, aurkitu zituen hondakinak berreraikitzeko, artzainak egindako lana. Teilatu sendoa eta iragazgaitza zen. Haizearen danbatekoek teilien kontra, itsasoak hondartza jotzean ateratzen duen hotsa ekarri zidaten gogora. Etxeko gauzak ongi antolatua zituen. Platearrontziak garbituak, zorua eskobatua, fusila koipestatua. Zugainean,
Zopa borbor zegoen. Ohartu nintzen oro bat bizarra egin berria zuela. Botoi guztiak ederki josiak, eta arabakiak ikusezin bihurtzen dituen eskufina sumatu nuen haren jantzi adabatuetan. Zopa nirekin konpartitu zuen. Bukatutakoan, tabako zorroa eskaini nionean, erretzen ez zuela esan zidan. Txakurra, gizona bezain isila, lagunkoia zen. Menpeko egia izan gabe. Garbi zegoen gaua hantxe pasatuko nuela. Hurbileneko herria egun bat eta erdira edo gehiagora zegoen oinez. Gainera, ederki ezagutzen nuen hango herri bitxien izaera. Mendi mazeletan lauzpabost herri zeuden, bata bestetik urruti, haritz zurien baso batean, gurpilbide guztien bukaeran. Egurrikatza egiten zuten egurgileak bizi zirenan. Halako tokietan bizimodu gaiztoa eraman ohi da. Eguraldia zakarregia da, hala udan nola neguan, eta giro horretan familiak beren baitan itxiak bizi dira. Isolamenduaren ondoriozko norberekeria indartuz. Neurriz kanpoko handina irrazionala edatua dago. Ies egiteko irrikak dena betetzen baitu. Gizasemeek ikatza hirira eramaten dute kamioietan, eta gero, bueltan etortzen dira. Izaera gogorrenak ere, pitzatzen dira halako muturreko baldintzetan. Emakumeek zu txikian egosten dute gorrotoa. Gauza guztiak dira liskarbide. Gaur ikatzaren salmenta, eta bihar elizako jarlekuak. Orain bertuteak, orain bizioak, orain bertuteen eta bizioen nahasmasa. Liskarrak non nahi. Goialde haietan, gainera, etengabeko haizeak bere honetik ateratzen du jendea. Buru hilketa izurriteak izaten dira, eta zoroaldi ugari, gehienak hilgarriak. Artzaina, zaku txiki bat hartzera jaiki, eta handik eskurpila bat zabaldu zuen mahai gainean. Bata bestearen atzetik aztertu zituen, arreta handiz, onak eta txarrak bereiziz. Nik bitartean pipa erretzen nuen. Laguntza eskaini nion, baina bere afera zela erantzun zidan. Eta halaxe zen, lanean jartzen zuen ardura ikusita, enion berriz ezer esan. Ure izan zen gure solasaldi bakarra. Ezkur honen aldean sorta handi bat bildu zuenean, hamarnaka elkartu zituen. Zehazkiago erreparatuta, fruitu txikiegiak eta pitzatuak baztertu zituen oraindik. Azkenean, aurrean 100 ezkur bikain bildutakoan gelditu egin zen, eta oheratu egin ginen. Gizonari bakea zerion. Biharamunean, egun osoa berarekin gelditzeko baimena eskatu nion. Bat ere larritu gabe onartu zuen, edo hobeki esateko, iruditu zitzaidan ezerk ezin zuela gizon hura asaldatu. Atsedenaldia ez nuen ezinbesteko, baina jakin minez nengoen eta hobeki ezagutu nahi nuen. Artaldea bordatik aterarazi eta larrera bidean eraman zuen. Alde egin aurretik, kontu handiz aukeratu eta zenbatutako ezkurren zakutxua urontzi batean busti zuen. Ohartu nintzen burdinazko barra bat zeramala, makila gisa. 1,50 m luze eta erpuru bat bezain lodi. Paseoan lasai-lasai dabilenaren itxurak egin nituen. Haren bidetik parez pare joz. Larretokia haran baten barrenean zegoen. Iritsitakoan, hartalde txikia txakurraren zaintzapean utzi eta nire aldera etorri zen. Beldur nintzen nire indiskrezioaz herrieta ematera heldu ote zen, baina oker nengoen. Harekin joatera gonbidatu ninduen, bestelanik ez banuen behintzat. Handik 200 metrora zijoan, gorako bidean. Erabakitako tokira iritsita burdinazko makilarekin lurra irauli eta zulo bat egin zuen. Ezkur bat sartu zuen barrenean eta lurra ez estali.
aritzak landatzen ari zen. Galdetu nion lurra berea zen. Ez, berak. Norena zen orduan? Etzekien. Herri lurra, ustez edo ardurari gabeko jendearena. Jabeak ezagutzeak ez zion axola. Horrela, kontu hondiz, 100 ezkurrak landatu zituen. Bazkalondoan, haziak sailkatzeari ekin zion berriz. Galdezka hasi nintzaion, temoso xamar nik uste, eta nire galderei erantzutea lortu nuen azkenean. 3 urtez eramatzan zuhaitzak sartzen bakarrik. 100.000 zituen landatuak jada. Hoietatik 20.000 erne ziren, eta erdiak galtzea espero zuen oraindik. Karraskaringandik edo aurreikusi ezinezko probidentziak hala erabakita. Horrela, 10.000 aritz geldituko ziren landatuak lehen deusik ez zegoen tokian. Orduan nire buruari galdetu nion zenbat urte izango zituen gizonak. 50 gorakoa zirudien. 55 esan zidan. Elzear Bufie zuen izena. Garai batean, baserri bat eduki zuen lautadan, eta han bizi izan zen. Seme bakarra hiltzitzaio lehen bizi. Eta ondotik, Andrea. Orduan, bakardadean murgilduta, gustu hartu zion poliki bizitzeari, bere ardiekin eta txakurrarekin. Ohartu zen eskualdea zuhaitz faltagatik hilko zela, eta hartara, beste zeregin garrantzitsuagorik ezean, egoera hori konpontzea deliberatu zuen. Gaztea izan arren, bakarti bizi nintzen ni ere garai hartan. Eta horregatik, banekien goxo jokatzen arima bakartiekin. Hala ere, bat egin nuen. Gazteegia nintzenez, etorkizunari neure ikuspuntutik begiratu nion, nolabaiteko zoriona bilatu nahian. Esan nion, 30 urteren buruan 10.000 aritzak zoragarriak izango zirela. Lasai erantzun zidan, 30 urteren buruan, jainkoa lagun, hainbeste zuhaitz izango zituela landatuak, non 10.000 horiek uskeria bat izango baiziren. Bestalde, pagoen askuntza ari zen ikertzen, eta horretarako pagatzen mintegi txiki bat zeukan etxetik hurbil. Burdinesi bat jarria zuen zuhaitzondoak ardiengandik babesteko, eta ederrak zeuden. Urkiak ere bazituen gogoan, haranaren barrenean landatzeko. Antxe, esan zidan, ezetasun pixka bat zegoelako lurrazaretik metro batzuk sakonago. Biharamunean, bereizi egin ginen. Hurrengo urtean, 14ko gerra hasi zen, eta 5 urte zibili nintzen soldadu. Infanteriako soldadu batek ez du zuhaitzei buruz gogoeta egiteko aukerarik. Eta egia esateko, zuhaitzen kontu hark ez ninduen bereziki unkitu. Zaletasun bat iruditu zitzaidan, zigiluak biltzea bezalakoa, eta ahaztu egin nuen. Gerra bukatuta, desmobilizazio sari txiki bat eman zidaten, eta aire garbia arnasteko irrikitan nengoen. Hori ez beste asmori gabe, eremu lehor haietara jo nuen berriz. Eskualdea berdin zegoen. Dena dela, ustuta aurkitutako herritik harago, urrutian, mendiak tapiz baten antzera estaltzen zituen laino gris bat nabaritu nuen. Bezperatik, zuhaitzak landatzen zituen artzaina nuen gogoan. 10.000 aritzek esaten nion nire buruari, toki handia hartu behar dute benetan. Aurreko 5 urteetan, jende gehiegi hiltzen ikusita nengoen. Eta horregatik, ez zitzaidan arrotza gertatuko Elzear Bufier hilik aurkitzea. Gainera, 20 urte dituzularik, 50ko jendea heriotzari itxarotea, beste zereginik ez duten zahar batzu baino ez dira zuretzat. Baina artzaina, hilik beharrean, bizi zegoen. Lanbide aldatua zuen. 4 ardi besterik ez zeukan orain, eta 100 bat erlauntz. Zuhaizti berriak arriskutan jartzen zituzten ardiak kendu zituen. Esan zidan, gerrak ez ziola bat ere kezkari sortu, eta halaxe egiaztatu nuen.
Zuhaitzak sartu eta sartu jarraitu zuen. 1910ko haritzak, 10 urtekoa jada, gu baino altuago zeuden. Ikuskizuna harrigarria zen. Mutu gelditzen nintzen, eta hark ezer gutxi hitz egiten zuenez, isilik eman genuen egun osoa, basoan. 3 zatitan banatua zeukan, guztira 11 kilometro luze zen, eta 3 kilometro zabal alderik handienean. Ikusi nuenean dena gizonaren eskuetatik eta arimatik sortua zela, baliabide teknikorik gabe, ohartu nintzen gizakia, zuntxiketetan ez ezik, jainkoa bezain eraginkorra izan daitekeela, beste eginkizun batzuetan ere. Elzeardek bere asmoa bete zuen, eta sorbaldetaraino iristen zitzaizkidan pagoak, begien bistatik galdu arte edatzen zirenak, horren erakusgarri. Aritzak ostotzu zeuden, eta karraskarien menpe egoteko garaia gainditua zuten. Providentziaren gora berei dagokionez, zikloi bat beharko zatekeen sortutako lanura suntsitzeko. Urkitza ederrak erakutsi zizkidan, 5 urtekoak, hau da, berduren borrokan ibili nintzen garaikoak. Haran barrenetan sartu nintzen, uste baitzuen hantxe ezetasuna zegoela lurrazaleratik oso hurbil, eta bete-betean asmatu zuen. Nerabeak bezain sendo zeuden, lerden. Gainera, bazirudien ekintza horrek katemoduko erreakzio bat eragin zuela. Ez zitzaion ardura. Berak lanari eusten zion, tinko, besterik gabe. Herri aldera jaistean, ikusi nuen herritarren oroimenean betidanik agorturik egondako erreketan ura zijoala orain. Inoizko erreakzio katerik zoragarrien zen ura. Izan ere, ugalde lehorroiek ura zeramaten, antzina. Kontakizunen hasieran aipatu ditudan herri ilunetako batzuk, aspaldiko bizigune galiar erromatarren kokaleku berean eraiki ziren, eta arkeologoek hango hondakinetan egindako indusketetan arrantzarako amuak aurkitu dituzte. Non eta 20. mendean ur pixka bat edukitzeko deposituak eraiki behar izan dituzten toki berean. Haizeak ere lagundu zuen hasiak sakabanatzen. Ura berriz agertzearekin batera, sahatzak, txoriak, larreak, lorategiak, loreak eta halako bizigogo bat itzuli ziren eskualdera. Dena dela, eraldaketa poliki gertatu zen. Egunerokoan harridudarik eragin gabe. Mendi bakarti haietaraino erbitara edo basurretara joaten ziren ehiztariak ohartuta zeuden zuhaitz txikien ugalketaz, baina lurraren gorabehera naturalen ondoriotzat hartu zuten. Horregatik, inork ez zuen ukitu gizonaren lana. Ezer susmatu izan balute, zailtasunak jarriko zizkioten, baina burutik ere ez zitzaien pasatu. Nork imagina zezakeen inguruko herri edo administrazioetan halako eskuzabaltasun harrigarri eta nekaezina. 1920 urtetik aurrera, urtero bisitatu nuen Elzear Bouffier. Utzik egin gabe. Sekula ez nuen ikusi zalantzan edo abailduta. Jainkoak indarra eman ote zion, jainkoak besterik ez daki. Orain arte, ez dut haren porrotei buruz hitz egin, baina halako arrakasta izateko nekei ere aurre egin behar izan zien. Eta garaipena lortzeko ezbeharren aurka borrokatu behar izan zuen, jakina. Urte batean, 10.000 astigar baino gehiago landatu zituen, eta denak hil ziren. Hurrengo urtean, astigarrak utzi eta pagoak sartu zituen berriz, eta aritzekin baino hobeki joan zitzaion. Elzearden izaeraren apartekotasunaz ongi jabetzeko, ezin dugu ahaztu bakarrik aritzen zela. Halako bakardadean non bizitzaren azkenekotan hitz egiteko ohitura galdu baitzuen. Edo agian ez zuen horren beharrik ikusten. 1913 urtean basozain harritu batek bisitatu zuen, eta jakinarazi zion debekatuta zegola sua piztea atari zabalean, bertako baso naturalaren
hazkundea arriskuan jar zitekeelako. Bere sortutako lehenengo basoa zela hura esan zion funtzionario inozoak. Garai hartan, Bouffier etxetik 12 kilometrora joaten zen pagoak landatzera. 75 urte zituenez, egunero joan etorri egin behar ez izateko, harrizko etxola bat eraiki nahi zuen landaketen ondoan, eta hurrengo urtean horretan aritu zen. 1915 urtean, administrazioaren benetako ordezkaritza bat joan zitzaion berezko basoa aztertzera. Uren eta basoen saileko izen handiko ordezkari batek, diputatu batek eta zenbait teknikarik osatu zuten taldea. Hitz eta pitz ibili ondoren, zerbait egin beharra zegoela adostu zuten. Eta zorionez, erabaki bakar bat hartu zuten. Mesedegarriena. Basoa estatuaren zaintzapean jarri eta ikaskinak egurketara zar zitezen debekatzea. Ezinezkoa zen zuhaiz gazte eta osasuntsuaien edertasunarekin txundituta ez gelditzea, eta diputatua bera liluratua gelditu zen. Ordezkaritzako basozainburu bat laguna nuenez, misterioa argitu nion. Hurrengo astean, Elzear Bouffierren bila joan ginen biok elkarrekin. Lanean topatu genuen. Ikuskapena egin zen tokitik 20 kilometrora. Basozainburua ez neukan deskuidoan adizkide. Gauzen balioa zohartzen zen eta bazekien isilik egoten. Opari gisa eramandako zenbait arrautza eskaini genizkion artzainari. Otamena 3 artean banatu eta ordu batzuk igaro genituen paisaiari begira, besterik gabe. Mendiegala 6 edo 7 metro luzeko zuhaitzez jantzia zegoen. 1913 urtean, eskualdean aurkitutakoa zoroitu nintzen, basamortua. Langintza lasai eta regularrak, mendietako aire biziak, bizimodu gartsuak eta bereziki arimaren baretasunak osasun sendoa eman zioten zaharrari. Jainkoaren atleta bazen. Nire buruari galdetu nion zenbat hektarea baso berrituko zituen oraindik. Aldegin baino lehen, nire lagunak lurraietan ongi egokituko liratekeen zenbait espezieri buruzko aholkuren bat eman zion, luze gabe. Izan ere, gizon horrek ni baino gehiago daki, esan zidan geroago. Ordu eta ibili ondoren, barrenean zebilkion gogo eta erantsi zuen. Gizon horrek jende guztia baino gehiago daki, eta pozik bizitzeko bide zoragarri bat aurkitu du. Basozainburuari esker, basoaz gain Elzearren ongizatea ere babestu zuten. Inguruak zaintzeko 3 basozain izendatu zituen, eta beldur batean jarri ere, egur ikaskinen eroskeriaren tentazioan eror ezitezen. Ekimena behin baizik etzen egon arrisku larritan, 1919ko gerra bitartean hain zuzen. Ekimena behin baizik etzen egon arrisku larritan, 1919ko gerra bitartean hain zuzen. Garai hartan, automobilek gasogenoa zerabilten ibiltzeko, eta egur behar handia zegoen. 1910ko ariz batzuk botatzen hasi ziren, baina basoak errepide sare guztietatik urruti zeudenez, negozioa etzen errentagarria, eta bertan behera utzi zuten. Artzaina etzen ezertaz konturatu. Handik 30 kilometrora zegoen, lanean, lasai-lasai, 19ko gerrari ez ikusiaren eginez 14koan bezalaxe. 1945ko ekainean ikusi nuen azkeneko aldiz Elzear Bouffier, 87 urte zituela, basamortuko bideari berriz ekin nionean. Gerraren ondoriozko hondamena nabarmena zen, baina orain autobus zerbitzu bat zegoen Dugan ibaiaren harana eta mendialdea lotzeko. Autobusean indoala, neurri bateko abiadurari egotzi nion nire azken ibilildetako lekuak ez ezagutzea. Gainera, toki berrietatik pasatzen ari ginela iruditu zitzaidan. Herriren baten izena ikusi beharra neukan garai batean abandonaturik eta ondaturik ezagututako eskualde berean nengoela aseguratzeko.
Autobusak Bergonz herrian utzi ninduen. 1913 urtean, 3 lagun bizi ziren 10-12 etxetako herriska hartan. Basatiak ziren, gorrotoa zioten elkarri, eta eizatranpetan harrapatutakoaz bizi ziren. Historia aurreko gizakien egoera fisiko eta moraletik hurbil. Ustutako etxeak asunez estaliak zeuden goiti bera. Herritarrek, etxita, heriotzari itxarotea beste eginkizunik ez zuten. Izan ere, halako egoera batean, nekez jartzen da inor bertuteen bidean. Dena aldatu aurkitu nuen, airea bera ere. Garai batean agur egiten zidaten ekaitz lehor eta latzen ordez, haize goxoa zebien orain, usain gozoz betea. Uraren antzeko soinu bat zetorren menditik, haizearen firfira zen basoan zehar. Eta halako batean, nire harridurarako, dabilen uraren benetako hotsa entzun nuen uraska batean. Ikusi nuen iturri emankor bat zeukatela, eta gehien unkitu ninduena, iturritik hurbil ezki bat zuten landatua. 4 urte inguruko aia da, ederra, pizkundearen erakusgarri ezin argiagoa. Bestalde, itxaropenez egindako lanaren zantzuak ageri ziren Bergonzen. Itxaropena itzulia baitzen herrira. Etxeen eta harresien hondakinak jaso, handik eraman eta 5 etxe berregin zituzten. 28 lagun bizi ziren bertan, hoien artean 4 bikote gazte. Jasotako etxe zuritu berriek baratzea zuten inguruan, eta han, naste borraste ordenatu batean, barazkiak eta loreak hazten ziren. Azak eta arrosak, porruak eta dragoimuturrak, apioa eta eguerdi liliak. Bizitzeko toki erakargarria bilakatu zen Bergonz. Hortik aurrera, oinez egin nuen bidea. Gerra bukatu berriak erabateko loraldia mantsotu bazuen ere, pizkundea abian. Mendionetan, garagar eta zekale soro txiki batzuk hasten ikusi nituen, eta haran meharraren ondoan, belardiak berdatzen. 8 urte besterik ez dire igaro gertutik, eta gaur egun osasuna eta lasaitasuna nagusitu dira eskualde osoan. 1913an aurkitutako hondakinen gainean baserri txukunak eraiki dira, ongi luzituak, bizimodu zoriontzu eta erasoa islatzen dutenak. Antzinako iturburuei ura darie berriz, basoek atxikitzen dituzten euri-urek eta elurrek, elikaturik. Urak bideratuak daude. Astigardietan, landetxe bakoitzaren ondoan, iturrietako askak gainditzen dira menda freskoko zelaietan. Pixkanaka herriak berreraiki dira. Lautadetatik etorritako jendea bertan kokatu da. Hango lurra garesti saltzen baita. Eta gaztetasuna, mugimendua eta abentura gogoa ekarri dute. Bideetan gizon emakume osasuntsuak eta irri egiten dakiten neskamutilak ikusten dira. Eta herriko festetarako gogoa berreskuratu da. Jatorrizko biztanleak, goxo bizirenetik arras aldatuak, eta etorri berriak kontatuta 10.000 lagun baino gehiago zoriontsu bizi dira Elzear Bufiarri esker. Pentsatzen dudanean nola gizon bakar batek bere baliabide fisiko eta moralak besterik ez erabiliz, gauze izan den basamortu bat Kanaango lurraldearen pare bihurtzeko, konturatzen naiz, nola nahi ere den, gizakion izaera miragarria dela. Eta halako emaitza lortzeko behar izan duen gogobiziari, kemenari eta eskuzabaltasunari erreparatuta, kulturari gabeko nekazari zahar horrenganako begirune ezin handiagoa jabetzen da nitaz. Jainkoaren dinako lana burutzen jakin izan duelako. Elzear Bufie 1957 urtean hil zen, bakean, Banongo babes etxean.